Eskua jarri eta joño, hoz desenten aberitzen da bai egia esan. Ez da harritzekoa izan ere sauna berezi honetan, entzunadi 0 azpitik 130 eta 180 gradu bitarteko temperatura dago. Irene, ni barruan sortu ez gero, enaz izoztuko behintzat, ez da? Ez, dutxa hotz bat hartzen baduzu, seguro hotz gehiago hartuko duzula. Gainera oso zikua denez hotza, oso ez da bakarrik sartzen da azalean, orduan ez duzu hotzik izango. Ez larregi. Sartu zaitez. Ondo eta gotxa bat. Ordua, Vale. A ver. Zela zago zor barruan. Bueno, ez da inbesterako, ondo boten da egia esan, pixkat arraroa da sentsazioa, lehenengo aldiz, ez dakit. Konta idazu, zenbat denbora egon naiteke hemen barruan eta zertarako balio du teknika honek? Hor barruan egon daikezu, 3 minutu asko emon da. Eta gero balio du minak entzeko. Generalean, gaixotasun kronikoak eta artritis, artrosis, esklerosis eta olakoak, psoriasis, dermatitisak eta... Baita ere gorputza zaintzeko balio du honek, ezta? Bai, pisua galtzeko eta sala oso ondo ukitzeko. 500 kilokaloria saio bakoitzan galtzen dira honegaz. Hortik aurrera, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago. Teknika hau izen handiko kirolari askok erabili izan dute, baina denentzat zuzenduri dago. Ibon, arrakastan diezaten ari zen. Bai, egia esan da, hasieran teoria eta aztertu nunean pixa jo zentzua zeukala ikusi nun, ez? Eta hasi nintzen behidatzen interneten eta ikusten nun Frantziako selekzioa Riberik adibidez erabiltzen zula, turrean ere etapak bukatzeakoan makinara sartzen zian rekuperazioa azkartzen duelako, lesioak ere ekiditzeko baliagarria delako, eta gero beraie Gasteizen Alaveseko jokalariak. Eta amaitu aurretik beste datu garrantzitsu bat, saio bakoitzaren prezio minimoa 24 eurokoa da. Nik proba egiteko gonbida luzatzen dizuet, Bilbotik Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.